hau posible egin duzuen hoi. Guraso, irakasle, ikasle eta laguntzaile askoren lana. Lanean jotake etxi gabe, oztopororen gainetik. Zer Hamasei urte, honelako lokaleak izan bagenitu, behar bezalako ekipamendua eta instituzioen laguntza eta legalitatea, ziur gaude, aurko purua gutxienez bikoitza izango zela. Oztopa handi bat hartzeaz gain, min egiten digu. Guk erraietan sustraiturik daramagun hizkuntza, gure lurrean ezin bai dugu behar bezala erabilik. Exigitzen dugu legea erreteratzea eta euskara ofiziala Nafarroa osoan jartzea. Azkenik, irakasleen izenean hitz egingo dut. Guretzat ere, bide gogorra izan da. Gehienak esperientziarik gabekoak, askotan material egokierik gabe, profesionalak izateaz gain militanteak ere izan behar izan dugu. Baina, emaitzak begien biztan daude. Aurten, Tafaia Euskaldunen lehendabiziko promozioa aterako da, eta matrikulazio kopurua urterik urte handituzkoa. Hola jarraituko dugu, ez dugu amore emango ikastola hau txikiegia utzi arte. Nola baloratzen duzue ikastolaren inaugurazioa? Bueno, esan behar dut inauguraketa ezin eta politagorik izan dela, oso emozionantea izan da, uste dut jende askori malkoak erristatu zaizkiola, eta benetan oraindik ezin hau hitzez azaldu, ezta? Hori ikusi egin behar da, hor jende askoren bihotzean sartu eta hor barneratu sentimendu hori, ezta? Lanean aritu den jende multza horren sentimendua. Nolako izan da orain arteko lana? Nola izan da Tafallako ikastolaren historia? Historia luzea, oztopoz beterik, gu beti lanean jotake, baina laguntzarik gabe. Lehen esan dugun bezala, zer izango zatekeen laguntza asiatik izan bagenu. Ikastola handia daukagu, baina inork ez digu lagundu. Lana guk egin du gurasook, irakasleok, ikasleok eta Tafallako jende asko, baina esan bezala laguntzarik gabe. Hala ere, aurten laguntza eskuratu duzu ikastola hau irekitzeko diputazioen laguntza egin zuzen. Ez erabateko laguntza. Esan behar da gurasoek obra hauen presupuesto handi bat ordaindu behar dutela. Gauzako handik negoziatzen ari dira, baina baliteke gurasoek ordaindu behar izatea 15 edo 20 milioi. Orduan beti bezala laguntza, baina eskasa. Inaugurazioaren ekintza honetan ederrak bota dituzue Euskararen legearen aurka. Hori da, ze gauza oso polita izan da dena, ezta? Baina gaur egun bezalako batean ezin ditugu gure arazoak ahaztu. Gaur pozik egoteko eguna da, baina arazoak ahaztu gabe, hor dago Euskararen legea. Eta esan bezala, Tafaia erabat ahaztuta gelditu da, guk hemen bihotzean daramagun hizkuntza ezin dugu gure lurrean behar bezala erabili eta hori salatu egin behar du. Euskara bultzatu eta berreskuratu nahi badute, jar dezatela euskara ofizial Nafarroa osoan, eta hola benetan berreskuratuko dugu eta bultzatuko dugu euskara. Eskerrik asko eta suerte izan. Eskerrik asko zuei.